Te con vos, vale. Vaya, vamos, yo quiero vídeo con ese Crystal Pile, ¿eh? Ah, es verdad. Disgusto vamos a venir. Mira, hombre, con un sitio, ¿verdad? Sí, por aquí.
Ba, izela, ni oitu bestenak egin automatiko. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web orria. Bai, okere bai. Gaur egin dugu egin kirol erakustaldi behar. Goba kombinatu ez erakustaldi behar. Eta bertan etiko dire aurteko Nafarroko txapeldunek izen direnak, Basaburuko taldekoak. Aipetu behar, Basaburua taldeak batuela berri urteak dela egin kiroletan. Eta, bueno, Baztango egin du egin kiroletako esentzie bera dela. Eta, bueno, peloteoak alde batera utzite, egitu igual aurkezpenak. Lehenbiziko saio izin de Basaburua A, Basaburua B kontra, eta egin duzte, talde bakotxak egin ditu 15 kosko bildu, gero zakoekin, 2 buelta eman 20 kiloko zakoekin, eta neskek buelta bat 20 kiloko zakoekin. Lasterka 5 buelta, eta Arpanian 4 kote. Eta hori egin dute 3 aldiz. Eta bigarrena prueba izin de apostu mundiala, legezarreko apostu, Unai jantzit Asier Kamio, hainko dire Patxi, Unai Manoltaxuanen kontra, bide lauen kontra. Unai eta Asier dire errandezagun koskotan artistek, teknika handikoak, eta Patxi, Unai Manoltaxuan fizikokit mendi lasterka eta karrerako lasterketan Baztanen badirin obere eskoletek. Ordu ikusko dugu zein gaintzen den. Teknika edo auskoa. Eta, bueno, eta gero izende txinke, eko da Josu erakustaldi betite. Bueno, bertzik gabe egin du aurkezpenak. Basaburua ataldiak, beltzez aiko direnak izin dire. Jon aiko dako eskoetan, Mikel zakoekin, Xarai zakoekin, Aritz lasterka, eta Jon da Gaizka Arpanian. Basaburua be, Juan eskoetan, Josu zakoekin, Amaia zakoekin, Jule lasterka, eta Unai eta Xabi Arpanian. Eta gero, bigarren apurra izin da, apostu bazkari de jokatzen aski, eta Basaburua goratzen eta defenditzen egin dire Unai eta Asier, eta Baztago gainerako ere defenditzen, Patxi, Unai Plaza, Imanola Garetxa eta Xuban Euri. Aipetu gauk Elizoko badiela, eta nekotela beren egiko egunean egiko ikizkutzi. Eta, bertzik gabe, estatu hasteko prueba. Bide, hiru. Xuban berdez, Aion beltzez. Bakotxak 15 kosko. Argaz importante da, baina botatzea. Eraman kosko jokoa, jatorri edo da, gara egiteko hartu erozko. Oskun eta bere zirenez akolaria. Motiko kantu zen dibuta eta neskakoa. Bergoi kiloko zakoen.
Soluzia. Gainari gona. Hori xarai, berretako esatxa. Gota duen. Xarai gaitzekin, aritzen bazten azteko. Bota. Amaia ere azterka dugu. Zilekoa. Berdintzu bat ikasik. Aritza abiatu den, aiure bere bat. Pare-parea. Jure zigarroa eta Aritz Urbilakoa. Basaburuak ere pitxata egiten du. Bakotxan kanpitu da, bidetata. Eta kondanik best. Horentxe. Albania bikote bakotxeak hau dute, alde batetik Aitor Gabezka eta bestetik Honek Imanol. Suerte izan dute eta eguneko xamu dute eski. Oskolari Fest. Honek Imanol garriko dute, hasi duzulu. Horein bat uste, amagos eskola, egiten behar izutzen. Parekatu edazten aski. Zakulari prest. Oye, izquierda, hola, mierda. Bela Zakaria. Xaraia gakiko du, Nabai Aritz. Taiulen azteko. Okere bi estilo dituzendako Laztakariek. Una categoría Aritz ere bai, horretxe, nego segundo jolaria. Berde motor principal, Aritz ere bai. Consolado de Calverdes. Ontzak ere bai, 6 segundo botatzea.
se potete scegliere la bella volta che sono qui. Quindi devi vedere più matematica. Neće nalazi se da piramide. Sašo je vrlo bude bijati stara.
Prest, hasien. Nahiz berentzako etxetik egon luzera goiek bentak izan dute. Imanol hasi da Marco hasi da, Imanol ere bai. Elizondoko semia. Aipetua lortan hasian Nafarroko txapelketan laugarrena gelditu dela. Antola bota du. Berak dira federutean helburue bigarrena bederek gelditzea da. Eta prestatik omen da hortarako gehiago. Basaburuko pixkerek zendik, koxo bat zortzadu. Horai, txata, nahi. Astronautak erdi ginetu eta bertzen die. Pentsatzeko azten bezala lehenbiziko ere Basaburuak hobekin egin zuela ohituregatik, bigena ere musidia ez pasatzen den. Hiru falta guzti bastantabek. Ez, akitu lana, akatu. Kirolariek enan badu bere lana. Unaiek ere bere klub defentsaka edo. Ere beraken ikesten ditzen diren hautxo eta gaztiak. Eta horrein jendatzen ikusi dugu, Basaburuko bihotza eta motoka denean ikiretan Andoni, aposto dire Andoni Nigoien, monumentu merezi duen gizona zelanak intuen egin dago. Unai benetak akitzen, gaur koxo pasatu, Xumadiek esago. Baina ez da aldatu. Horrek posibilean hasien nola rekuperatu den. Azken koxo Unaiek, bikain. Sartu da dugu presio fisiketan zenei. Unaiek posizio honien dutu dira azteko. Barnera bota duen bizikoa, Xuan ere den nire, atleta gorput ikera gaine Xuanek. Venga, Patxi, iantzio! Horrein, Patxi bat benena. Bez, Patxi? Erdi zigarra erdi gizondara dugu gizona. Gero el mundu eratu zibili dena, zakoetik lasteka, koskotan denetan.
Ez da diferentzik. Normalen bezala hasi nekatzen. Patxi kanpoa hor galdu duzte aukera handiek, akatxotan. Patxi! Eta, bueno, aski eraten dugu, pasagua pastagoa jarriko egin hausitiko zaio dela. Eta gauzte ziren ez da bergota ez dire duzen egin. Azkeneko oso egiten hasien. Sortuan erakide, baina basaburri xaretoak handixago dire eta horrean egon dugu koskoa gehiago sortzen. Boskosko, kontatu patxi, gari hon patxi. Bueno, eskuzak gauti patxizeko, animo, horreti, vamos a la palabra. Animo, azkera patxi. Nahi korteko. Basagurua oso gaztano gainerako egin. Nabarren ere kiroletan ikesitekoa markatzen dira. Bueno, eta nahi kirolari guzti favorez plazaren dire Girdian txalo eskuzra harta gaitzeko. Kirolariek plazaren dire favorez. Galdun kamari. Batxizure bai, eta hemendik eskai bixirita erikuntzei hemen lagundu dagoelako eta patrozinatu dagoelako zabantolatzen. Eta, bueno, bagino txinga erakustaldi beti inbagera, baina erakustaldi inbazuten biek bat ez da ongi eta betzea izatu hemen minuetan zain tiratu behar. Hemen Xabi Espetri hemen dago naski, bera osatzen balin bedalen hau gaitu da. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolatea almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria.